Haupa da, no, izen moduz, ongi etorri Joko onara, EITB podcasten bazaude, kaixo, zuri, eta YouTubeen bazaude, hola egingo dizugu, kaixo. Hola, Salvador. Kaixo, espaldiko. Haupa, Ainoa. Haupa, neskak, zen moduz, espaldiko. Ainoa Vitoria. Egia da, oiturak mantenduta. Hori da. Hirugarren denboraldia asteko prest, pixkat urduri gaz, ni bai bentzat. Dekorazio berri bat daukegulako, polita geratu jako, Eko marquesa gaz. Bai, nibela egin da hemen, ezta? Hori da, gero eta hobeto gaude hemen. Hori da. Eta bueno, gai nahiko potoloak ekarriko ditugu denboraldi honetan, eta gonbidatu oso interesgarriak. Beraz, bueno, geratu gurekin, zer, kareta zeinek emongotza, karetari? Kareta. Venga. Ara esan behar nuen, baina, bueno. Joko ona. Ainoa Vitoria, Olat Salvador, eta Lorenekane Bilela Beitia. Bueno, eta listo, bai, hasi da Joko ona, eta Joko ona hasteko, kasetaritzari buruz hitz egin nahi dugu. Kasetaritza feminista, edo kasetaritza orokorrean. Batzutan gertatzen da hori, etiketa jartzarena. Kasetaritza feminista, edo kasetaritza igual orokorrean feminista izen behar dago, ezta? Gure jarraitzai jakingo dute ingenula kapitulo bat kasetaritzari buruz. Ez precisamente kasetaritza feminista. Ez. Baina bai, gai horri heldu genion eta orain beste ikuspuntu batetikan. Bai, edabidei buruzko saio bat izango duzu lehen dabiziko denboraldian, eta hor, batez behi ikusi ginun musika munduan, ze nolako tratua jaso duzuen zuek. Eta momentu honetan zuek kasetaritza nola ikusten duzuen, eskak? Bueno, eske, segun ze kasetaritza, ezta? Badauz gitxi batzuk, gure gustokoena direnak, eta horri bai itzen direna ondo, bai kasetariek edo kasetaritza hori, baina orokorrean nik kakasko ikusten dut hauela, orokorrean. Eta kapitulo horretan esan gendun gauzetxar guzti hori ondino mantentzen da. Bueno, ordutik ona urte bat baino ez da pasa, baina hasi ginenetik ona bai ikusi dugu hobekuntza batzuk, eta badauz pertsona gero eta gehiago beran euren esku esartzen ondo egiteko edo hobetzeko, baina batzuk igual nire ustez jubileu inbarko ziren. Erretiro hartzeko unea da, mesedez, kon zaiteze. Bai. Ezta? Hori gehi, medio asko nabaritzen dela urrutitik saldu direla korporazioa handietara, eta informazioa, jasotzen dugun informazioa filtro askorekin edo begirada askotatik begiratu behar degula, ze bueno, gero eta kontrola handiagoa dago iristen zaigun gauzetan ere. Bai, eta jaztakizu zer sinistu eta zer ez. Bai, oso zaila da, filtro hori egitea. Begira, ekarri dugu gonbidatu bat, aurten ere, denboraldi honetan, gonbidatu desiente izango ditugulako, eta lehendabiziko gonbidatuak kasetaritzari buruz asko daki, Pikara magazin aldizkarian sortzaietako bada bera, egun kolaboratzaile ari da, Argia aldizkarian ere kolaboratzaile, bere proiektu propioak ere baditu, eta hortaz ere hitz egingo dugu, bizi proiektuari buruz hitz egingo digu baita ere, eta Abril el Melón, 10 ingobernables, liburuak idatzi ditu hementxe da, hortxe, sartzeko prest, Jure Fernandez, txaloak, ez dauzkogu txalo asko, baina. Kaixo, June, eskerrik asko eta ongi etorri Joko onara. Mi esker. Zelako plazerra zuen mentxe eukitzia. Zu bazara guretako erreferentea. Eskerrik asko. Zu ez erretireu, ez jubileu. Ez. Gaztean nahi zondino. Bai, gainera, posik rol aldaketa honekin, ez? Nik elkarrizketa ginion Olat Salvadorari eta Lorenekaneri ez, baina Kris Lizarragari bai, proiektu baterako. Orduan, gustatzen zaite rol aldaketa hau. Bai, eroso sentitzen zara elkarrizketatu bezala, ze batzutan gertatzen. Nahiago dut beste aldean mantendu bai, baina tira, pres. Vale. Ni ere rolez aldatuz, no? Bai, ez da, batzuk, zu baita, zuk esaten zinun, Lore, kosta itxe jatzula igual, kantatzea edo jotzea jatzula kostatzen, baina hemen kamara aurrean hitz egitea. Hori zen hiperbasko iten dut, baina kamaren aurrean beste usata. Bueno, jungo gara askatzen. Jure, urteak daramatzazu kasetari moduan, oin zuk momentu honetan, urte ibilbideon guzti honetan, bilakaerarik ikusi duzu, aldaketarik edo hobekuntzarik sentitu duzu?
Baitu, ni hasi nintzen egunkari batean, egunkari nahiko hegemoniko batean, eta momentu hartan, igual, 3 emakume ginen, erredakzio osoan, ni gazteena, eta bai zegoen horrelako, hau da, alde batetik, erredakzioetan egon den feminizazioa oso nabarmena izan da, ez? Aldiz, zuzendaritza edo botere postuetan oraindik ere gizonezkoak dira gehiengoak, ez? Eta bestetik, prekarizazioa, nik lan hori galdu nuen, krisialdiaren garaian, eta pikara sortu nuen, hain zuzen ere, ez nuelako tokirik ikusten medio tradizionaletan, ez? Orduan, alde batetik eskerrak, krisiak ekarri duen onura bat bai izan da, pikara bezalako medioak jaio direla, baina, ze egoeratan gauden, ez? Pikara lan egiten duten, kolaboratzen duten gehienek, badauzkate bestelako lanak, eta azkenean kazetaritza bihurtu da, aizialdirako lan pasio moduko bat, ez? Bazaude... Komentatu dugu lehen beste historia. Komunikazio gabinete batean lan egiten duzu, eta gero porretan basoaz Kolonbiara egitera nazioarteko kazetaritza, ez? Dinamika horretan gabiltza, eta ni neu ere, egun nire diru sarrera nagusia da, hizkera sexistari buruzko online ikastaroak ematea Eusko Jaurlaritzaren bidez, adibidez, ez? Orduan, erreportajeetan, tarifak nahiko xumeak dira, oro har, eta deigarria da nola argia bezalako medio batek asko hobeto ordaintzen duen korporazio handi horiek baino, hori esan behar dut bebai. Orduan hori plantillan, ez, lan egiteko aukera gutxi eta kolaborazioak oso txarto ordainduak. Baina, hemen jarraitzen dugu. Burrukan, ez? Eta eguneroko horretan, baina ez dakit, badau modurik aldatzeko, ez dakit. Modua sindikalgintza izango litzateke, baina kazetaritzan justu ez dago kultura sindikal handirik. Noiz baita entzun dut, eta malez, sentitzen garela gehiago intelektualak edo artistak langileak baino. Eta orduan ez daukagula kontzientzia hori, obrero handirik, ez? Eta hori, 2000 urtetan izan zen krisialdia, 2008 horretan entzun nuen, konstrukzioaren ondoren kazetaritza zela sektorerik kaltetuena, baina, guk horren berri ez dugu ematen, ez? Delako gure dramei buruz berba egitea, nola baita esateko, orduan, bai, oso larria da egora. Krisi horretan ireki zinuten Pikara magazin, zuk esan duzu zure alaba dela. Zer eman duzu Pikara magazinek, ez dakit, badakit, esan duzunagatik, ez? Krisi baten ondorio sortutako zerbait dela, baina zer eman duzu? Eman dit askatasun handia esperimentatzeko, eta azkenean hori, nik nentorren kazetaritza kultura oso tradizional batetik, ez? Ni nengoen gizarte zailean, egiten nituen, elkarrizketak, erreportajeak horrela, ez? Gero, bihurtzea editore gainera, eta oso gazte izan da, besten testuak editatzen asko ikasten duzu, orduan hortik baita ere, eta gero kazetaritza kultura berri bat sortzea danon artean, ez? Hasiera batean azpimarra jartzen genuen, ze gai mota lantzen genituen, ze enfoke, ze iturri, baina gero konturatu ginen feminismoak blaitu behar duela kazetaritza egiteko modu osoa. Hau da, ez bakarrik gaiak edukiak norekin hitz egin, baizik eta elkarrizketatuekin nola harremandu adibidez, ez? Unibertsitatean edo edabide tradizionaletan ikasi dugu, elkarrizketatu bati ez aizkiola pasa behar galderak aldez aurretik, ez? Edo esaten badizu, haizu irakurri dezaket publikatu aurretik, ezetza eman behar diozula, ez? Orduan, desberdina da, lehendakariari elkarrizketa bat egitea, edo eta olatzeri nik nahi dudala, bera gustora sentitzea, eta berak eskubidea daukala kontrolatzeko ia nik ondo jaso dudan bere bizitzari edo bere diskurtsoari buruzko gauzak, ez? Orduan, azkenean, hori, kazetaritza feminista egin baino, baita ere da, hori, kazetaritza kultura despatriarkalizatzea, eta adibidez, ikasi badugu feminismotik zaintza erdigunean jarri behar dugula, horrek zer esan nahi du, ez, kazetaritza egiten dugunean. Badauz, edabide batzuk, biskat hegemonikoak dienak, eta badaukie atalen bat, ez, web atarian, mujer. Eta mujer horretan sartzen zara, eta badie, albiste feministak, baina... Edo hori, edo arropa katalogo bat, batean. Bueno, hori da, bai. Mujer hori eta olako emakumei interesatzen zaien edo zein informazio, ez da. Hori zuek Pikara magazinen egin dozuen erabakia izan da feminismotik, esan duzuna, ez? Piskat dena aldatu. Baina
badau modurik horrelako enpresa batek diskurso hori aldatzeko, ze feminismoa igual oin modan dauen zerbait izaleke, eta mujer atal horretan jende asko egongo da irakurtzen, baina ez da hobie txip hori aldatu. Nolain hori aldatzeko, gure txikitasunetik sortzen hasi edo nolain. Gogoan dut, unibertsitatean, gonbidatu gintuztela Pikarakoi hitzaldiak ematera, zen proiektu baten parte, Palestina eta Israelen arteko, Israelek Palestinare eragin duen zapalkuntzari buruzko albisteak nola jorratu, kolaborazio bat izan zen. Orduan irakasle batek esan zidan, ezkenik ulertzen dut, gizarte sailan baldin bazaude, kazetaritza feminista egiteko aukera, baina nazioarteko sailan ez dut ikusten, ez? Orduan dinozu, beti feminismoa lotzen da, gai bigunekin, ni gainera gizarte saileko kazetaria naiz, eta aldarrikatzen dut gizarte gaiak aldarrikatzen ditut, ez? Baina oraindik ere eskema patriarkal hori dago, ez? Hau da, kazetaritza gogorra importantea, ez? Portadan aterako dena da politika, gizonezkoen futbola eta ekonomia. Eta gizarte eta kultura dira bigunak, eta orduan emakume gehiago gaudean, eta orduan emakume gehiago ere ateratzen ditugu protagonista gisa, ez? Orduan nik uste dut horri buelta ematea bai posible dela, uste dut Euskal Herrian badaudela edabideak hau egiten dutenak, adibidez, orain dela, hilabete batzuk, amuje emakume ijitoen elkartearekin kolaboratzen nabil, eta lagundu nien kongresu bat gitanofobia, ez? Ijitofobiari buruzko kongresu bat zabaltzen edabideetan, eta berriak portadan atera zuen, ez? Orduan, aldiz, bestelako medio korporatibo horiek ez ziren ez da agertu ere, azkenean ez ziren agertu kongresuan, naiz eta nazioarteko kongresu bat zen oso historikoa. Orduan bai uste dut, hori, herri mugimendutik gertu dauden edabidetan lortu direla barne prozesu sakonak egitea, eta hortan, esperientzia desberdinak ditugu, ez? El diario.esen adibidez, badaukate figura bat, redaktora jefa de género, ez? Eta horrek egiten du zeharkako lan bat, bermatzeko, gutxienez praktika matxistak ez egotea presente, esail desberdinetan. Hori. Zeharkako lan hori nire ustez da konplexuena, gai feminista askoz gehiago agertzen direlako, baina beti ere hori, ez, atal jakin batzuetan. Eta zer esango zenioke kazetaritzan ari dan emakume bati, eta hortan aldaketak ikusten ditu eta egin nahi ditu, baina igual ezin dau. Zer egin leike? Ezin dau, nik uste dut egun daukagun abantaila bat dela internet. Hau da, Google Analyticsen bidez frogatu dugula gure gaiek, guk agendan sartu nahi ditugun gaiek interesa pizten dutela eta viralak direla. Hau da, nire garaian egunkari tradizional batean, konbentzitu behar nuen zuzendaria, baina egun badirudi ez, hori, sare sozialetan bertsioek eta nolabait arrazoia ematen digutela. Bestela ezin da azaldu ez, zergatik edabideain tradizional patriarkal sexistetan, gertu daitezken erreportajeak genero ez bitarrari buruz, ez? Konturatu dira nolabait, identitatei, gorputzei, zapalkuntzei buruzko gaiek, bai interesa pizten dutela, ez? Eta zer gomendatuko nioke, aliantzak euntzea. Pikara jaio zen kazetarion berdin sarea, deitu zen sare batetatik, eta han elkartu ginen, hori, edabide desberdinetan lan egiten genuen emakumeok, momentu hartan oso isolatuak sentitzen ginen, eta elkarrekin eztabaidatzeak lagundu gintuen hori ahalduntzen, eta haman komunean praktikak eta estrategiak adosten edo konpartitzen, ez? Orduan, iruditzen zait hori dela bidea, eta EITB-en horrelako esperientziak ere dituzue, eta posten naiz. Poliki, baina aldaketak egin beharko egia da. Eta ze iruditzen gatzu, nik behintzat hori sentitzen dut, ez da, askartasun hori, ez? Frenetikotasun hori. Albiste hau iritsita eta ja kontatu behar dut. Eta igual, zer landu barik, baina ja. Eta sare sozialetan agertu bada, zerbait eta birala egin bada, askar kontatu behar da. Horrek ez dau laguntzen. Nik sentitzen dut, patxaraz idazten dozula, patxaraz kontatzen dituzula historioak, baina beti ez, beste paraleloan doian kasetaritzan moton dau. Askartasun horretan, nola hartu jendeak iruditzen gat publikoak jakipar dauela, ez? Askartasun hori bezala komeni.
nola Bai, egin? nik uste dut, adibidez, mugimendu feministak edabideekin daukan harremanari buruz, lan bat egin zuen, pikaran praktikak egin zituen ikasle batek, hau da, hori izan zen gradu ondoko bere lana edo, eta agertzen zen zailtasun bat zen hori, mugimendu feministak erritmo jakin batzuk dituela, eta gainera balioan jartzen dugula, gure diskurtsoa kolektiboki eraikitzen dugula. Orduan, ezer gertatzen da, adibidez, emakume baten hilketaren aurrean, edabidek espero dute, edo nahi dute, feminista bat agertzea iritzia ematen, ez? Ordura. Eta claro, hori ez da posible. Edo egunkariko orrialde oso bat betetzeko, inor ez dago pres, adituak ez daude pres, hain denbora gutxitan iritzia emateko, eta orduan zer egiten duzu, auzokoengana jo, eta betiko klitzeak jaso, ez? Gizon normala zen, oso atsegina zen, maiteminduta ziruditen horrelakoak, ez? Orduan, ni nago hori erritmoa jistearen alde, eta hori egia da hor, sare sozialekin are gehiago, ez? Indartu dela joera hori. Nik uste dut, gero eta gehiago, gure bizitzan egunerokotasunean. Sare sozialeteko guzenetik beti gabize Instagramen bideo laburrek, luzeak badire ez dugu aguantetan, ez da? Gero eta pazientzik itxi hau dekogu. Orduen, pastanda kasetaritzan eta gure egunerokotasunean, dana gure dugu jakin baina labur bildu mesedez, eta zeiztezu harin, eta titulokaz bakarrik, eta bideoagaz irakurri behar badot gehiago kostetan da, ez da? Orduen, gu be aldatu gara, tanok aldatu gara, ez bakarrik kasetaritzak gure deuela dana harin eta lehengoa izen zeuzere kontaten, gu be, gero lagunen artean, entera basara kotillo barri bategaz, lehengo izen basara hori kontetan, ez da? Egunero pastainako edo zer geuzegaz. Claro, eske guk ere, nik usteat guk ere hartu behar ditugula praktika batzuk horren kontra juteko, ze bestela, hori jungo da kalitatea galtzen, abiaduraren aitzakia horrekin, gaur egun ere ez dakigu, edo, eukitzakegu mekanismoak, baina ez dakigu zenbateraino dan egia edo dan bertsio ofizial bat, eta baldin badago beste bat agian ez dakigu, eta lausotzen da dena hor interneteko sare hortan, eta batez ere hori, abiadura lehengo iristen danak, horri sinisten zaio, duela gutxi ikusi nun dokumental bat ere, goten zan erailketa bat, eta medion aldetik tipa bat matxakatu zuten hori bere bizitza izorratzeraino, eta gero demostratu zuten ez zela bera, baina agertzen zen kazetaria bere aurpegi zinikoa horrekin esaten, eske, claro, egia da, baina berri hon bat eukitzea, hori beste gauza bada, ez? Esklusiba nik emate hori, hola arro esaten zuen hori, eta gero demostratzen zen ez zala neska hori izan, eta bere bizitza guztiz izorratu zioten. Eske gu be bai, hartzaile, esan alda, hartzaile berri bat ikusten dugunean, igual mobilean, ez da? Zeuser ikusten dugu eta horregaz geratzen gara, ez da? Ez dugu beste edabide batzutan edo gauze bardine topetan. Edo titularra bakarrik irakurtzen dugu batzutan. Eta gube konstitizen bar gara, igual gure erruedara sakube igual topo inbar dugu apurbet, horretaz hausnartu be bai, eta ez geratu lehenko gauzega, ez da listo, eta hori ganera gero beste hori be bai konteu eta bola handia guain. Hori gehi, nire ustez, garrantzitsua erabakitzean nun irakurtzen dituzun berriak eta hori zuk aipatu dituzun berri hauetan, portadan jarriko dutena jardunaldi hau, guk hori irakurtzea, horri ematea klikak, arpidetu, eta besteak ez aukeratu, eta hor ere kliketan, eta zenbakietan, edo Google Analyticsen ikustea islatuta, hori ez dugu nahi. Bai, hori esan behar nuen, iruditzen zaidala askotan, gustatzen zaigula asko kritikatzea prentza hegemonikoa, baina igual arreta jarri behar genukela bebai, hori nola indartu bestelako edabide alternatiboak, ez? Adibidez patxadaderena, argia maite dut proiektu hori, eta hilero ateratzen dute larrun izeneko monografiko bat, eta da zoragarria, eta beti dauzkate hori ikuspuntu edo enfoke oso anitzak, oso desberdinak, ez? Orduan ikuste dut badaukagula zer lagundu eta zer babestu, eta bai, importantea dela kritikatzea enpresa handiek egiten dutena, baina hori, txikitik eragiten dugunok, bai behar dugula babes handia.
Bai, gure eskuetan badagoela, bai, laguntzea. Eta horrekin esan duzunarekin ez bakarrik ze Davidetara jotzen dugun, baizik eta ze bidetik, ez? Orduan pikaeran bai sumatu dugu, sare sozialen bidez irakurtzen baduzu pikara, hau da, Twitterren agertzen zaizuna, bazkenean gure agenda nolabait desitzuratu egiten da, ez? Zergatik, zeintzuk dira gai biralenak, sexualitateari buruzkoak. Edo, ez, atera duenean irantzu barelak, ez da, Salvameri buruzko zakizer, La Isla de las Tentaciones, ez? Hori da heltzen dena. Adibidez, azken urteotan saiatu gara pikara estatu mailako proiektu bezala jaio zen, eta azken urteotan euskara plan bat egin dugu, eta gero eta eduki gehiago publikatzen ditugu euskaraz, baina algoritmoak ez du hori sustatzen, orduan oharkabean pasatzen da. Eta guk ikusten badugu, gaztelaniazko erreportaje batek dituela 10.000 bizita, eta euskarazko batek 700, orduan desanimatu egiten zara, ez? Orduan gure gomendioa beti da, buletinetara, ez, newsletterretara izena emon, edo, astero edo, portadara sartu, eta horrela izatea, ikuspegi zabalago bat edo, ez? Claro, eske gero, algoritmoen aia da, faltazitza eguna, osea, zenbat eta, uste denagatik, zenbat eta feedback handiagoa eukit zerbaitek, hori indartzen du, sare sozial horrek. Orduan, klaro, handiak puztu eta txikiak txikitu, eta euskerak hor aurkitzea bere lekua, komplikatua da. Musikan ere bai, Bai. Garrantzitsua beraz, publikoak ikusentzuleak eta irakurleak ere, bere ardura badaukela eta edo daukegola, eta arpidetzarena, eta newsletterrena oso interesgarria. Bukatzeko askar-askar, gure kolaboratzailea sartu baino lehen, gauzatxo bat, ikusi dutelako, badauela erreportai bat zukidatzetako argian, bere izena da Gaztea Argala, eta liraine izan behar duzu emakumezkoa bazara, eta da, telebistan, Naiara Binkek egindiako, doktoretza tesia, nola, emakume eta gizonezkoek, ez daukiela eskubide igualak, edo, argala izan behar duzula, itxurari emoto jakola garrantzia kasetari izateko emakumeen kasuan eta gizonezkoen kasuan. Eta zuke egin zenun erreportai hori, ez dakite ondorio hori zera atera dozun hortatik edo labur-laburre kontatuta, ze iruditzen gatzu? Ondorio, alde batetik hori, horrelako kultura oso normalizatua dagoela, eta emakumeon aukerak eta gure proiekzioa baldintzatzen duela, ez? Hau da, Naiarak aipatzen zuen, neska gazteak kazetaritza ikasten dutenean, gehienek ez dutela bere burua telebistan ikusten, uste dutelako ez direla nahikoa ederrak, ez? Orduan hori alde batetik, bestetik langileek iraultza txikiak egiteko daukaten gaitasuna, eta hor Ana Urrutia, ez? Agertzen zen, berak zalantzan jarri zuela eta koiak erabiltzearen derrigortasun hori, eta horren ondorioz, igual posizio zaurgarriagoan dauden langileak ere hasi direla playerak eskatzen. Eta aipatu nahi dudan hirugarren gauza da, nire, ez dakit, igual pizkatarro putza eman dezake, baina kazetari moduan interesatzen zait erreportajeekin nolabaiteko intzidentzia lortzea, ez? Orduan kasu honetan, erreportaje honen ondorioz, EITB-en antolatu zen Naiara Binkekin hitzaldi bat, eta uste dut erreportajeak indartu zuela, edo babes eman ziola, hori ez, enpresa barruan emakume feministen arteko zaretze horri, ez, izan zen horrelako helduleku bat, ez, borroka barrutik egiteko, orduan alde horretatik ere arronago. Egia da, hori zure meritua. Putza zaizan, jode. Egia da, hori gertatu zen, reportai honen ostean, ETB-ren talde feministak antolatu zuen, Naiara Binkekin hitzaldi hori, eta oso interesgarria izan zen, ez, eta barrutik ikustea, zintzuk dien gure gabeziak, eta zer egin leiken, ez da, eta aldaketa txiki horiek ere, barrutik einaldiela. Beraz, oso interesgarria. Gure kolaboratzailea mentxe da prest, Andrea Aramburu ere, denboraldi honetan izango dugulako. Andrea, sartu zaitez. Txalo, Andrea. Andrea Aramuruk, Euskal Emakume Sortzaileen proiektuak aurkezten dizkigu. Oida, beste behin iguala ingo dut, eta WhatsApp talde hortan hona, Ana Urrutiak sortutako EITB-ko WhatsApp talde hortan, esan zenean sartuko zeniala. Egia da, falta zara. Edurne Garmendia produkzio arduradun ere bertan da. Hori da. Eta, sekulako lan egiten omen dezu. Eta beharrezkoa da, horrelako talde bat, ikusteko, autokritikak iteko, eta ikusteko zelan doian. Eta, aldaketa txikiak badiebe, baina beharko die. Barkatu, hemendikan, presio estetiko honi jasan ezina dela. Bai,
Bai, eta bertan Naiara. Naiara Bink da. Berak iten berba violentzia simbolikoari buruz. Hori da. Nik horretaz irakurri neuen, institutuan egon nintzenean, eta iruditu zitzaidan, de repente batua. Super interesgarri ez, ze konturatu, hasi nintzen konturatzen, zenbat geuse barneratute deko guzen, eta esaten dozkue kanpotik, bueno, baina inork ez zaitu derrigortzen makillatzera, edo ez dakiz zer, baina barneratute deko guzta, hori violentzia simbolikoa deitzen da, ez da? Bueno, geuse handiagoa da, baina... Ez zaitxuela behartzen, baina zeharka bai. Hori, eta horretaz geusetaz behiten duzue berba WhatsApp honetan. Bai. Oso interesgarri. Baina bai. Eta nire ustez zukataratako ondorioetako batean, eta Naiarak bai ikusten zagoena, EHUko ikasleek, kazetaritza ikasten ari dien ikasleek, emakumeek ez duten nahi, telebistan bekaldiak egin, ez dutelako ikusten euren burua, telebista saio batean, ez? Euren gorputzagatik ez dalako normatiboa, eta hori oso larria da. Bai, eta segurantzen ez dutzi esan ezetz. Segurantzean, eurek autozensura egin daue, azken finean, baina zegatik egin dute, ze ikusi dute telebistan. Badibidez olako kamisetak ez dela gertzen. Barkatu, Andrea. Olako proiektuk agertza telebistan. Eta gaur azalduko izuet Ines Bermejona, bale? Ines da erromokoa bida. Gauza berrirat ikaste daunero, erromo omen da getxoko auzo bat. Eta beak itxeitxu. Giputxi. Giputxi asko bida, ez zuen furgonetakin da kripin gauzagiek itxen. Baina nik ez. Bueno, zenterratu gaitezen. Eta behak itxitu kolaxak. Eta kolaxekin itxitu, txapita, kamisetak eta guzti hori, azalduko dugu pixkatxo bat, nolako dien gure kamisetak, podcasta entzuten nahi almazate, adbidez, neren jartzen du. Irautza moreak eta gertzen da emakumea diege kamiseta oso koloretxuk. Bai. Bakoitzak azaldu ezala bera. Altxa eta borroka, eta beste emakume bat agertzen dabe, bai. Eta txapak beba dekuz, Olako saldiekaz, ez zaude bakarrik. Ana propio eman dio behai, tikizmikiz. Tikizmikiz naz, bai. Asko gustatu da kamiseta hau, Tikizmikiz agertzen da, eta Andra bat, aspaldiko lan erropa vintage estilo horretan. Zer, espiluen ikusten zura horretan. Bai, ez dut lako ondo ikusten, emandik, orduan, pantaiak edo gustan kere ikusteko. Por cierto, saludo bat Inesentzako, zenik ezagutzen dut. Hala. Vale. Eta azken Nikola... Nerian ere kombinatzen dira kolore biziak eta aintzinako Andra bat. Pentsatzeta emakumeaten irudi bat aske jartzen du, eta txapako esaldia da pasioa ia lertu arte. Hoi da. Inesek itxeitu aldizkarik eta bere amakin batea bildu, eta gero amoztu eta olako diseinukin, komposiziokin, txapa batetik abiatuta, gero digitala ere pasatzea ditu, eta dauzken lamina, kamiseta, poltsak, Ines, beko marra, Bermejo da bere Instagrama, eta horri izango dezuetana. Eta haman, komunen agertu dan elementu bat izan da, emakumea. Galdetu diogu Inesi, ea zergatik erabiltzen ditun beti oinarrian, emakumeen irudiak. Entzun. Emakumeak erreferente dira nire bizitzan, nire egunerokoan, egiten dudan lana beraiei zuzendua balitz bezala da. Emakumearen irudia ikusezina izan da urteetan, batez ere sexualitatearekin eta askatasunarekin. Beraz, haiengan jartzen dut arreta, merezi duten boterea ematean. Beren ahotsari, beren pertsonari, aske izateko moduari, sexualki edo nahi duten adierazteko askeak. Oihukatzeko, pentsatzeko, basatiak izateko, desiratzeko, erotismoa gozatzeko, barre egiteko, dantzatzeko, kaotikoak izateko, mimosoak izateko, nahi duten bezala bizitzeko, egan egiteko, emakume borrokaldariak izateko, kolektibo bat izatea. Bietxek Inesen hitzak, eta nik ez dute zer gehituko bakizu Ines Bermejo, eta kuskusatu eta erosi, hola laguntzen dela. Bai, eskerrik asko, Andrea. Sare sozialak, batzutan igual egurtzen ditugu, ez da, baina badie beste herramienta interesgarri bat, igual, ez da, June? Bai, nik daukat harreman oso ambivalentea sare sozialekin. Bai, alde batetik Pikara bezalako proiektu bat oso desberdina izango litzateke orain dela 20 urte analogikoan, eta adibidez izan genuen horrelako lehenengo eduki potentea zabaldu zena izan zen San Ferminetan, emakumeen gorputza ikutzearena txupinazoan,
hori atera genuenean artikulu sume bat, igarri genuen, gainera, sumatu genuen, nola medio askok momentu hartara arte jasotzen zituzten irudi horiek eta kontatzen zituzten, parranda giroa, deskontrol, eta hortik hasi zen kontzientzia hartze bat, ez? Ez ginen gu bakarrik izan, argiak bebai atera zuen, adibidez, baina sare sozialen bidez heldu ginen eta nazioarteko hedabidek ere jaso zuten artikulu hau. Baina bestetik azken urteotan, bereziki Twitterren dagoen giroa oso itogarria da, eta guretzat desgaste handia izan da. Osa, adibidez, elkarrizketa ginion Amarna Miller aktore pornoari, eta niretzat ezen izan nire bizitzako eduki bereziki importante bat, sin más, berak aukera eman zidan, eta elkarrizketa ginion, eta interesgarri, eta iruditzen zait, beharrezkoa zela, eta, zentzua zeukala pikaran feminismoa bezarkatu duen aktore porno baten diskurtsoa jasotzea. Egurtu gintuzten, edabide proxian eta ginela, horrelako gauzak, ez? Edo, orduan oso zaila da beste aldera begiratzea, eta askotan, erasoak pertsonalak bihurtzen dira, eta nik adibidez utzi dut Twitter. Orduan pena da, eragiteko esparru bat delako, eta azkenean badirudi guk atzera pausoa eman behar dugula, baina niretzat ez du merezi hori elikatzea, ez da ere. Hori bebai, hausnartzeko. Eta, batez ere, nik eratzen naz horrekin, ez da? Edabide txikiak bestu behar ditugula, eta denbora, mimos, eta landu beharreko kasetaritza egin behar dela. Eta kasetaritza ez erosoa, jendeak espero du pikaran sartu eta bere ideiak indartuko duena bakarrik topatzea, ez? Eta batzutan fantasiatu du guaizu, eta elkarrizketatuko dugu Arturo P.R. Reverte, eta esan nahi dut hori bada kasetaritza bebai, ez? Edo beti perfektuak ez diren pertsonaiei buruz hitz egitea, eta hori, kontzientzia kritikoa pizteko, eta ez, aurretik daukagun diskurtsoa indartzeko soilik, ez? Zuk esaten zen Ingo Bernabez liburuan, homosexuala zen aitona bat, elkarrizketatu zinun, baina orduan elkarrizketa iterakoan konturatu zinela, pixkata rasista ere bazala, baina hori ere beharrezkoa dela, ez da? Arturo Pérez Revertek ez esango dauen, eta beste ikuspuntu batetik bere hitzak jasotzea ere garrantzitsua izango da. Eta gero bizi gara giro oso polarizatu batean, ez? Eztabaida guztiak da prostituzioa, ez? Edo regularizazioa edo abolizioa. Hori danakin, eta gogoan dut elkarrizketa giniola Itziar Alkortari dela gestazio subrogatuan aditua den jurista bat, irakasle bat, eta hori, egurra eman zidaten, naiz eta bere diskurtsoa den superkomplexua, supersakona, eta ez dagoen mutur batean, ez da bestean ere. Baina jendeak hori gorrotu du, jendeak behar ditu, lan egitate, ez? Edo txuria do beltza. Edo txuria do beltza, bai. Gizona edo emakumea. Bai. Eskerrekoa edo eskoikoa. Homosexuala edo heterosexuala. Etiketak. Listo, mila esker, June, eskerrik asko. Beti bezala miragai ditu zaizkigu hainikan ateratzeko. Menari baina jun beharra dugu. Plazer bat izan da. Mila esker, June. Zuzara gure referente bat, Hori hjakin dizun. Hola, Salvador. Mila esker zuri bebai. Lehenkaskare Biela Beitia, Andrea Aramburu, Aio Aitoria. Datorren, bi aste barru esango dugu, datorren astean ez, bi aste barru izango gara hementxe, bale? Ondo segi, aio. Agur. Agur. Gaztea.